Pero por favor, lo dame la espalda que está. Pero en el tío de mar, pero que no espera tan de esta. Ay, pero que no espera tan de alto, vamos a la alto. Tipi tata, tipi tata. Bona balmaza euskalduna! Azpitu lekukoa, erain lekukoari! Bilur bali, koso ondo! Opa balmazera! Eskuagore balmazera, eskuagore! Tiberre, kilometro bat, subi zaharra ikastolakoak, ezta? Bai! Opa, subi zaharra ikastolakoak! Barruan daudenak inoiz, ez aldiga aterako, ies eginda daudenak, nahi ditugu etzerako, esan dako bat esan da, ez da geratuko txarto, sufritu dugunarekin, sufritu dugula nahiko. Hori, hori, saiatik pasatuko gara, zortu arte, tipitata, tipitata, hori zui aztake. Jarkarri gogo, zen bat urte dago zuz baina. Hama sartu bai, goizago zen bat. Hama lurra otela. Hori da, bale, bale. Hau zapoek hartu dute lekuko arduan, bai? Hemen hartu bai, hama lurra otela, ez da? Bai, hama lurra otela eta hartu dute lekuko. Basu aranguren etik zatoz. Gutxi gora bera. Bai, ez? Amai, amalu. Gutxi, gitxi. Opa, hori hori da. Aupa, aupa, zure, aupa, gazte. Gozan, gozan, gozan. Baten da, berrikaren alde. Soportako eak, ez da? Bai, soportako